1900 urtean Unión Cicliste Internacional sortu zen, UCI bezala ezaguna da, eta bada lasterketak eta txirrindulariak eta hori guztia bideratzen dena. Futbolean FIFA izango litzatekena, txirrindula izango den UCI da, eta horrek bideratzen ditu, txirrindularitza estilo eta kirol mota honen variante guztiak esan beharko dugu, eta 1903an iritsi zen, mundu guztiak ezagutzen duen Frantziako turra. 3 asteko lasterketa, famatua eta orduan, hori da. Eta, esan bezala, pista eta errepideko txirrindularitza, horiek izan ziren txirrindularitzaren oinarrian dauden 2 modalitateak, pista erraz ulertzeko moduan leku eremu itxi baten egiten da, normalean estalita dagoen leku baten, eta errepidekoa berriz, A puntu batetik B puntu batera joatean datzan lasterketak dira, eta aire librean egiten dira. Pistan sekula, ibilia? Ez. Bueno, bizikleta normalekin, baina freno dunekin. Hor, pistako bizikletek dutena da, ez dutela galgarik, eta kriston belarrondo hartzeko arriskua areagotu egiten da, batzuk esate dute seguruagoa dela, pistan nabiltzanek, horri biltzen bazara, seguruagoa dena da, aditua bazara, seguruago izango da, baina ez da gien antzat hor muturreko hartzeko arriskua, handitu egiten da, eta berrizen badago hor, velodromo bat, kasu hornetan ez da estalia, eta hor, buelta batzuk emandako banaz, baina... Eta pistari jasoa ez? Zailagoa den ikusteko garaian, edo... Esan, igo egiten zan, aldapa handia dago hemen, pixkate, urduritasun puntu bat ematen du, baina, galgak badituzu errepidean ibiltzea bezala. Galga bade, ikusin bihar, zelakoa izango den. Baina, kontua da, hor, estilo hietantik badaudela, modalitate berriak, gerora sortutakoak, mendi bizikleta, famatuena, mendi bizikletan badago hor jaitsierak, hori dena uzik eramaten du, jaitsierak, mendi bizikleta, BMX, freestyle dantzak bizikletarekin, eta horien artean badago atentzioa deitu didan modalitate bat, eta munduko txapelketak eta dena egiten da, modalitate horretakoak, eta izena hemen dut apuntatuta ziklobola du izena, eta hemen duzue irudi bat. Ziklobola, hortxe duzue, ziklobola, 3 gizaseme bizikleta eskuan, porteria baten, gola sartu nahian ikusten ditugu. Eta hori da, ziklobola, futbola eta bizikleta uztartzen dituen jokoa. Kaso honetan badago lesio horik nun, jende hau zer zetorren. Txirrindulari ona izatera lesio bat izan zuen, erdibidean geratu zen, eta horren bestez futbolera, ziklobolera, hobeto esan da, edo alderantziz. Futbolari ona izatorren, lesio bat izan zuen, eta horren bestez hemen amaitu du. Bizikleta gainean jaio esan meza hau egiteko, ni behintzat horre, horre kaskezura apurtzeko aukera handia dira, eta ez da nola funtzionatzen duen kirol horrek, egunen batean agian azalduko dugu, baina hortxeago, alako kirolak badaude bai txirrindularitza artistikoa, eta alako kirolak, eta esan bezala mundialak egiten dira, Alemanian, Suitzan eta egiten diren kirolak dira, eta hortxe duzu, ziklobola hau ere uzik eramaten du. Orduan, bizikletarekin 11 kirol egin daitezke, ez bakarrik. Denok ezagutzen dugun errepideko txirrindularitza, denetik egin daiteke, azkenean bizikleta batek ematen dituen aukerak, mugagaitzak direla, ikustarazten duen irudi horietako bat. Zentzu horretan, nik ere nire esperientzia zale bezala, errepideko txirrindularitza izan da, aldi berean jetxieretan ere herrikide asko ditut ibiliak, eta hor badago talde bat, eta bestelakoa ziklokrosa, non Van Der Poel ikusteko
aukera izan genuen, duela urte batzuk, eta bada zerbait Belgikan, eta nik uste bideo bat egongo dela etorkizun batean, propio ziklokrosaren inguruan. Badelako zerbait ondo montatua, non jatekoa, edatekoa dagoen, karpak dauden, txosnak dauden, non jendea eremu baten biltzen den, ikusten dituzun pasatzen 12 bat aldiz. 10 aldiz edo. Telebista bat daukazu bertatik jarraitzeko, eta gero amaitzen denean, hasten da musika, hasten da festa. Festa, bai, bueno, hasi edo jarraitu egiten duela esan genezak. Argiak itxaltzen dira. Esan, Belgikarrak ordaindu eta txirrindulariak ikusi gabe, edatera joaten dira, garagardoa, aurkitzen duten hori, Jupiler edo Quaremont edo danadalakoa, han dagoen garagardoa hartu eta dena edaten dute. Teknoa nola ez, Sweet Caroline, eta lokatza, eta eurali txarra batutan. Eta oroimenak ez badit faila akatsik egiten, igandetan. Bueno, eta zapatutan ere, bai, egunaren arabera. Hori igandetan, orokorrean igandetan izaten dira, baina, bueno, urte berrikoa badago hor. Goienako kazetari batek esan zidan, galdetu ziola Belgikar batin zein jenez, galdu ezin duzun ziklokrosa eta balekoa esan zidan, bal herrikoa, eta bal herrikoa urtarrilaren batean egiten da. Kaleo balekoa pentsa. Zentzu batean ari zinela. Bai, urtarrilaren bateko hori esan zuen interesgarriena, ni ez nago ados, Belgikar horrekin, Belgikarra dela eta gehiago jakingo duela esango du baten batek, baina ni ez nago ados. Bueno, jarrai ezagun. Uzia ipatu denez, hementxe duzu, Uziren egoitza, Zuitzan, Romandian dauka egoitza. Romandiako lasterketa egiten da, hor badago lasterketa garrantzitsu bat, Romandiako turra, eta hor agertzen da helikopteroan beti urtero utxik egin gabe Uziren egoitza, honek badu bere belodromo propioa. Eta, bueno, azkenean Aigel udalerrian dago, ez? Kokatuta eta azkenean, alako tokiak egin daitezke, ez? Jakinda, edozein gauzagatik txirrindulari orori 200 franko suitzarreko izuna jartzen diotela, eta horrela egiten dute dirua, lotzagabe hauek. Iritzia galdetzekotan nengoen, pentsatzen duen zenuela guzti nahi. Ala da. Egia esan, batzutan justifikatuta, beste batzutan esain beste, baina izuna jartzen espezialistak dira uziko jende hau, ez da egiten norre ongo den egoitzan. Seinale, txirrindulariak ere soldata honak dituela. Hori ere, egia da. Baina, bueno, 200 franko suitzar euroak esatea baino. Edonor herrikide uzira, baina beste zentzu batean joango zen. Horrelako golpea ikusita Patriketan 200 franko suitzoko multa edo isunarekin ikusteet uzia amaitzeko moduko esperientzia litzatekela.